Pronimeken 25 urte baino gehiago daramatzagu polimeroak mekanizatzen, diseinatzerako orduan fabrikazioa kontuan izanik. Gaur egun aldiz, fabrikazio gehigarriari esker, ez ditugu ohiko murrizketa hauek topatzen diseinatzerako orduan eta diseinurik eraginkorrena lortzeko gai gara. Diseinua askatasun honek Luma Service izeneko zerbitzu bat sortzeko aukera eman digu, helburu nagusiena diseinu arindun piezak eskaintzea duena. Diseinu arinek abantaila ezberdinak eskaintzen dituzte. Piezaren pisua murrizten da, honek presioa merketzen du eta muntaia erraztu, aldi berean elementuen bizitza baliagarria handituz. Honez gain, ekoeraginkortasunarekin loturiko abantaila asko dituzte. Batetik, material plastikoaren kontsumoa murrizten da, bestetik energia aurrezten du, izan ere, pieza hauek sortzen dituzten sistema edo makinak arinagoak izanik, energia gutxiago behar dute funtzionatzeko. Azkenik, Pronimeken erabiltzen dugun fabrikazio gehigarriko teknologiak zero hondakin sortzen ditu. Ez da hotzirbilik, erretalik, ez da euskarririk ere.